guztiak ezagutzen du. Abizenez ta izenez, berrogeita marrurte inguru, kalez kale hasi zenez, txistua lagun ibili zera, umorerik anonenez, eskerrak patxia pezetxea, lan guzti horren omene. Ularileak esan didate, ekitaldia zuzendu, eta azaldu eskerroneko, zergatik omen gauden gu. Lan guzti hori nahi genioke, San Juan jaietan omen du, baina oraindik jubilatzeko, asmorikan ez omen.